Pues hori, gure aita zeruetan... Bakizu horrein aldatu dutela, egon duen reward. Bai. Eta egun bat reward, no? Ez que ni Elizara nator urtean birritan, behartutan nagoelako, familia dela, pues, abenduaren 24an, Kristo egotzen delako, eta urtarriaren batean, delako, pues, urteko lehen eguna. Eta, bueno, gero zei algun funeral, pues toka. Eta, ba hori, duela ez dakit aurten edo pasan urtean, abesten abestia, aldatu dute esaldi bat. Ez dakit aldatu bat duten, Euskara batuan zuzena esen esaldi bat zalako, hori da nire teoria. Zein zan esaldia? Ja, hori da. Hasta la rara esta tipo Gora eta etxain, gaustu da. Zerbeta, zarana, santu izabedi zurezena, etorbedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrearen, emoi guzu gaur egunetako gia, barkatu gure zorra, gure zordu nahi parkatzen dautzegun eskero, eta ez guten taldira eroan. Hori da aldatu dutena. Baina taragizuz gaitzetik, eta orain aldatu dute ezeroan tentaldira, ez dakit nola. Aldatu dute. Guk kantatu ez, guk errezitatzen dugun ez. Claro, eta orduan, ez guten taldira eraman. Esaten genuen eroan ordez eraman, baina bestea ez guten taldira eraman. Ba, bueno, lehen erabiltzen zen abestia hori zan, baina ez eraman. Ez eraman gu ez utzi tentazioan jausten, uste dut orain. Hori erdaratik dator, ez? No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal, amén. Ba, uste dut orain hola mendatu dutela. Erdarakatu dute. Erdarakatu dute. Maketotu dute. Bai, maketoak... Eliza maketeatzen daite da. Ez utzi guzu tentazioan jausten, holako zer zer. Ez dago ea orain da jausten. Eta nola zer? Aztu zei, nesan da. Ez guten taldira eroan. Eroan beharrean, aldatu dute, agian ez dute, Bizkaiko obispoak ez dute agian ondo ikusi, eroan eta jausten ez direla gauza bera, eta agian egin dute aldaketa hori. Baina, bueno, me quedé en plan, ostras, orain dikai, plan updates. Arria. Vale, eskerrik asko, update hauen berri emateagatik. Zergatik. Baina, bueno, enuke jakingo zerein ebizitzen. No, eta gaina, turrarekin hau izango da introa. Eso es lo peor, se ha guztia grabatu. Eta... edizio movida zuentzako. Bai, nire txako. Bueno. Ongi etorri jaun Andreok! Marketetiko saio berri eta berezi batera. Toma. Nire ekarpena. Siberuan bai. Ez, ona. Olako ongi etorriak zehatzean, maskaraetan eta hola azken urtetan entzuten da ongi etorri jaun Andreok eta ez zaretenok. Eta iruditzen zait... Toma! Eta ez zaretenok. Eta iruditzen zait ekarpen polita zuentzat. Kaixo, hemen etorkizuneko jokin eta iasan konturatu nahez dutxan nengoela. Ongi etorri jaun Andreok eta ez zaretenok enuela Siberuko maskaretatik atera, dena elakoagatik, eta Xabin Fernandezen antzerki batetik atera nuela. Bueno, nire buruak nahastu ditu, ez da gitzergatik, baina hortxe gera daia. Nire non-binary... Bai. Eta ez saltatu non-binary... Bai, egin dezakegu. Ongi etorri jaun Andreok. Ongi etorri jaun Andreok eta ez zaretenok! Gaurkoan, ez gauzakarri, jokin dugulako gurekin batera! Eta non gauz? Duela bisaio nire logelan geuden, aurreko saioan nire sukaldean, eta gaur nire etxean nekodan Elizan! Ez rateratzen zuen etxetik. Nire etxe ikusi dezakezuen oso mira! Bai. Ganos beteta dago. Abil borrok ez dakit. No, Abil borrok ja
begira zer gauden egiten espazioa zuen espazio sustagatik. Osea, bilatu behar dugu espazioa edozein tokitan. Bai. Eta oraingoan, Eliza batean gauz, ez dugu doxeatuko badazpada. Badazpada. Bilborroka izango balitz, gu oraintxe bertan homelessak izango ginateke. Osea, literalki egongo ginateke kalean grabatzen hau. Bueno, bai. Osea, Bilborrokegatik... Ez dakizu zer gertatu zitzaigun ostiraleko saioan. Arrezei maztxorradita. Agian nire faioa be, baina bueno. Bueno, tampoco... Baina, sin más, joan ginen ostiraleko saioa Bilborrokera grabatzera, gainera aste hartan deitu nun erreserba egiteko, eta horra heltzean esaten diot bertako langilari. Bueno, utxa dizkiguzu giltzagoa podcastera zabaltzeko, eta esatigu baina zer zaudete hemen egiten. Ostiralero bezala, etorri gara, gure saioa grabatzera, baina ez dekozu dela reservatuta. Bai, telefonoz deitu nun aste hartan eta eman zenidaten, ordua saioa grabatzeko, ez, nik atendutu nizun eta ez duzu reservatu, eta nik, zuk atendutu badidazu, entzun induzun eta reserva egin zenidan, no? Ja, baina esker reserva egin zenun ostegunerako, ez, ostiralerako. Eta nik, baina esan nizun ostiralerako nahi nuela, claro, eske esan nion, ostiral honetarako podcast gela mesedez. Eta erantzun zidan eskak, 13:00. Eta ni, bai, porque suposatzen nuen ostirala 13:00 zelako. Porque gara esaten bat dizuen, ostiral honetarako eta materia zu 13:00 eta kasualia de la vida 13 da osteguna, pues total, erreserba egin nuela osteguna. Eta orduan, atzo improvisatu behar izan genuen nire etxean, gela txiki bat, saioa grabatu izateko gure gonbidatorekin. Ke vida. Eta igandetan itxita egonez Bilborrok, gaur berriz ere, improvisatzen beste legoa. Oso ondo, eta bakizu Bilborrokek ez duen zuten, baina... Eskerrik asko, goikoa. Eskerrak zuri jauna, nola zeta eskerjoa, aztuta dakatze. Lorea aztuta dakatze. Martinora aditua da honetan, dagoelako bil irakurtzen, berlagunekin. Hori da, lehen kontekesiz esan dizudana. Ze lagun batzuekin hasi ginen, duela urte bat igual. Batek esan zuela, irakurri nahi dut Biblia. Eta orduan esan du, hastiko garaiten un club de lectura. Eta orduan, Eta orduan hasi gara batzen astero, batzen Discordetik, batzen astero. Eta nada, astero liburu bat, tipo Sevilla dazkak, illa liburu. Ezagutzen dut, liburu bat, aditua zala. Eta azterketa bat, Biblian liburuak, xakatu hor nikun danak ordenatu ezakeze ikasi behar nun buruz, Biblian liburu ezberdinak, zer kontatzen zuen, danak. Bueno, nire etxeretan aplautuko nuke. Eta Biblia, bizkaieraz edo? No, nire gazteraz. Maketo gutxa, Maketo gutxa. Dago bat, elakurri duela euskaz gutxinez testamentu zaharra, testamentu zaharra euskazik irakurri duela, baina guk hartu nahi genuen como bertsio ofiziala eta hartu genuna del... Ekin nahi ditzen da. Baina euskaraz bertsio ofizial bat dago da, no? Bai, pero hasta es como del... Ego zein itzakia da ona gaztela zitzaiteko. Zer da en plan... Vaticano con actua de la cosa esa. No, es Vaticano, da la... Ay, no me sale ahora. Obispado. Bai, horako zerbait. Gotzaindegiak... plan, nola esaten da, txeke ez, baina egun bai. Hori hartutako... eta kendu dute... Shiloh approval. Eta asko txarrago, ze bertsio honetan kentzen dute bi mutigen arteko musu bat. ¿Qué dices? No es broma, Biblia me dago zentsura. No, me parece muy loco. Es que dago bi pertsonaik, ezagutzen duzu, David y Goliat. Pues Goliatekin lehiatu zen. Ez. Hostia, Pues Davidek, claro, bere zen como judutar bat, eta esan como super afamatua, Goliatekin akabatu zuen, no sé cuantos. Eta hor segun como errege bat, eta bere semea zen Jonatan. Eta David eta Jonatan oso lagun minak ziren, Eta baten joan zela, David joan zela, eta bere Jonatanen aitak hil nahi zuen David, David trono hartuko zuen. Zera ditzen como,
munduko pertsonik kobrena, es como el Jesús del Antiguo Testamento. O sea, nik gutxienez horrek erakutzen du, tipo, Jesús, tipo, Testamentu berriako dena, pues David eta Moisés, Testamentu zarrarako. Eta orduan, pues hori, hil nahi du, eta orduan, azken agurra esateko, edo bueltatzen danean, eta ez da, hilda ez dagoenean, hartzen du Jonatan bere mantua, eta orduan, bilusi dago kuadro bat honetaz. Jartzen dio, besarkada bat, eta hor geratzen da nire bertsia, baina musu bat ematen dio baita. Baina, musu bat man. Espainetan, uste dut baietz, Vale. Eta gero, Davidek, eta gero Jonatan hiltzen da, spoiler, Jonatan hiltzen da, eta Davidek egiten dio poema bat. Bertso txiki... Bertso Zortiko txikia. Poema txiki bat horrela. Bere lagun min esan zalako no seke, eta horretan jartzen du alako zerbait zure maitasuna emakumeek ematuten maitasuna baino hobeagoa izan da. Zure laguntasuna, no? Ez aquí no la zan da, como... Claro, nire errutu gaztelaz, da como... Y tu amistad o tu es que hor maitasuna eta laguntasuna erdi bateratuta da, orduan da, como raro, vamos, que esaten dio... Que le reventaba. Baina, claro. O sea, bueno. Eta ofizialki asko esaten dute zera como erlazio homoerotiko bat modukoa ez dela esaten sexualki, como sexu harremanak izan dituztenik. Baina berez como que... Igual esaten zituzten, baina no homo esaten zuten. Hori da. Edo gutxienez bibliak esaten zuen. Horrela. Eta zureak ja, gehiago. No, jode, nirea. Ja, claro, es que garai hartan ez zegoen... Osa, ondo ikusita zegoen, ondo ikusita. Baimentzen ziren horrelako harremanak izatea, no? Osa, Eliza Katoliko aldu baino lehen, da lo mitiko de que Grezian eta Roman gizonen arteko harremanak dela, beti ere gizon nagusiak izaten bazen el aktibo. Baina berez, baina berez, Herbererak, yo que sé, Herbererak. Claro, hor daukate como Moisesen taula, ezakitan horretan, edo beste baten jainkoak esaten diola como legeak eta holan, eta hor azaltzen da ezin dela egin como sodomia, lako zerbait. Eta dela como, pues, ipurditik txortatu, básicamente. Eta orduan hor, como que, urtsi gora bera se entiende que... Hori da sodomia, Ez aquí nola zen exactamente, baina lako zerbait esaten dute eta gero bilatu genuen eta zan hori ipurditik txortatea eta orduan berez ez dago debekatuta maitasun erlazio bat izatea bi... Mutil batekin edo zure sexu bereko pertsona batekin. Dana ondo... Bueno, eta ere ipurdia respetatzen dut. Hori da. Supaldiak ondo dauz ikusita. Komo? Supaldiak... Onartzen ditu. Ez dut uste... Jo que se, judutarrek ondo ikusten zuteneko lakoik, baina berez bilanez bilatzen, eta emakume buruz ez duzu jartzen, zara guztia, bizan ingurua. Emakume sokaten el... Zuk ezagutzen duzu emakumeren bat. Hemen dago emakumeren bat. Makiten ratien dara matxako, emakume bat ikusi gabe. Literal. Nik ezagutzen maketu erratiko emakume bat. Bai, duela asko lan orain dagoenez praktiketan zidaterren, baina, es que dekogu talde erdia ikasten, en plan, que dejan de estudiar, no sé. Que pabila. Lanean? Lanean gutxi, lanean bi. Bueno, ya gutxienez da. Bakarrik. Bueno, ez dakit jarraitu nahi badu zuen Elisa edo... Bai, bitxu, nik momentua, nik egin dut... Ni aeka utziko dut eta apaiz izatera sartuko naiz eskritzen. Serian mordar, PNV-ko naz. Urta guetan guztietan gezur batean bizizan nahi. Hostia, apairutik atera baina PNV izatea. Latza, baina ez da kasua, baina... Nik indet oso ibilbide katolikoa, dana indet, bataiua, jaunartzea eta gero apostasia.
Eta, bueno, nahiko graziosoa iruditzen zait, hemen dakat, The Receipt. Apostatatzean iristen zaizun gutuna, orduan zuekin partekatu nahi dut, eta gero hauek moztu ezatela, luzegia baldin bada. Euskaraz dago idatzetan oski, baina... Bai, euskara gutxean gainera, ez ziaten elebitan bidali, Ojo, nik ala eskatu nuelako, eta... Bueno, bai, euskara zen nuelako apostasia. Baina oso graziosoa da, bueno, tituloa da, Elizaren gandik alde egitearen deklarazio formal. Elizaren gandik, osea, Eliza hartzen du izaki biziduntzat kontzeptu... Claro, instituzioa. Baina... Jainko besada. Bai, graziosoa da, orduan alde egin nuen. Donostiako Eliza horretu Tatan edatuak eta adierazten du. Libreki eta bere kabuz nahi dituela jasota utzi honako zehaztapenak. Ojo. Ondore guztietarako alde egiten duela Eliza Katolikoaren gandik. Nahi izan ezkero motiboak zehaztu. B. Badakiela, erabaki honen bitartez, handikiro hausten dituela Elizarekiko elkartasun loturak. Fedea, sakramentuak, gobernamendu pastorala, eta bere gain hartzen dituela ondore kanonikoak, deklarazio honen atzeko aldean zehaztuak. Horregatik eskatzen duela bere borondate hau jasota geratzea bidezko artxiboetan, bere biziera errealari dagokiona delako. Nere biziera errealari dagokiona. Ojo. Eta orduan, atzekaldean zehazten du Elizaren gandik egintza formalaren bidez alde egitearen ondore kanonikoak. Elizaren gandik egintza formalaren bidez alde egiten duen pertsonak bat. Orokorrean esan da, galdu egiten ditu Elizarekin elkartasunean mantentzen direnei dagozkion eskubideak. Zeintzuk dira. Dagozkizun eskubideak. Hala ere, ez du pertsona bataiatua izatea galtzen. Osa, jarraitzen duzu bataiatu. Bai. Osa, ez ala limbora jango. Neri azaldu zidaten... Inferno egin zaitez. Ja, azaldu zidaten, bataiua... gertaera historiko bat dela. Ni bataiatua izan nintzen, 1987ko uztailean 7an. Toma. Orduan... Nogaratzen duzu egun hori. San Fermin. Igual 87koa, ez 86koa izango zen, nire 86an jenetan. Bai, hori. Uztailean 7an. Bino hori, erreala, gertaera erreala izan zala, esan ziaten, eta hori gertatu da eta ezin dut aldatu. Baina... Iragan ezin aldatu, que jodido. Bai, ez diatek entzen batailua, baina bai batailloaren efektuak. Balio gabetzen dute batailloa. Osa, ni bataiatua izan naiz, baina orain batailloak balio gabetua do. Jarri dute como txapa bat esan ez. Ez de hecho, artxibo batean jartzen du, en plan, apostatatua. Bai, nire datu guztiak ezabatu dituz eta mantendu dute bakarrik, bakarrik dago nire fitxa bat. Bataiarekin. Parrokian eta hor jartzen du onduan lehen jaun hartzea. Gorriz eta zaizu. Ez dakit, ez dut uste hori ere gertaera historikoa da. Baina horri buruz ez ziaten hitz egin. Zarekin nintzen zenuen en plan apaiz batekin? Bai, nik sinatu nuen eta gero eta azaldu ziaten dana. Sajun bar izan nintzen goetzain digira eta hor azaldu ziaten dana. Oso jatorra Mikel. Nik ez doan ulertzen da, jarraitzen duzu. Horrek esan nahi du orain. De repente Fedea itzultzen badan ere senara edo enaizela berriro bataiatu behar. Beste kabe deitzen dut eta izue voltatu nahi dut. Bai, hori da. En plan, hemen ez da ezer gertatu. Eta eskubide guztiak? Hori da, bai. Orduan hori, ez du pertsona bataiatua izatea galtzen, eta horren bestez, baldin gerora Elizaren elkartasunerako itzulera gauzatu nahi baleza, aukera hau Elizak mugagabe baitu mantentzen, ez dagokio berriro bataiatzea. Izan ere, bataioa berez da behin bakarrik hartzekoa, eta dagokion liburuan inskribaturik mantentzen da. Hau mehatxu bat da. No, aquí un nortaren. Eta gero gorko du. Eta bataiatu zinean, parrokia honetan. Bai, orduan ez dakit zehazki ze limbon nagoen, ez? Bataiatua izan naiz, baina bataio horrek ez du efekturik, ze nire eskubide guztiak galdu ditut. Claro, orduan, zuk adibidez orain
mesa batera joan ez gero hostia salatu aian dezakezu? Esango nuketzen. Claro, hori izango da eskubide, ikal duzun eskubidetatiko bat, no? Pero txinez, jaten baduzu, pues izango txateke como... Pizkat como... Edo, como efekturik, ¿no? Porque bereza como... Zer gracioso, uste duzue hartuzkero sutan hasiko nintzen. No, de repente, nahoretzen duzu Espainiak eta guzti en plan... Odola bilakatu. Boa, izan daiteke, bueno, galdetuko du. Hemen, bigarren puntuan, bi. Coño, que da de lengua. Zehazkiago. Ez du ametitua izan behar, ezin sakramentu hartzera, ezin dut sakramenturik hartu. Ez dakit zer den ametitua izan, baina bueno. Ez du ametitua izan behar, bataioko, naiz konfirmazioko aitabitxi amabitxi gisa. Ezin ez aitabitxi izan. Claro. Hori ere eskubide bat da. Ari ukatu egin behar zaizkio, Eliz hilkizunak, edozein hilkizun meza, non eta hil aurretik ez duen Eliz elkartasunera itzuli nahi izatearen ezaugarriren bat eman. Hau da, hiltzen banaiz ezin diate elizkizunik egin. Baina... Ez? Ez. Claro, sauz... Ez naiz kristaua, ja. Ja? Izan naiz kristau oia. Claro. Kristau oia, Claro, jarriz gero, jo que se testamentuan hori gura duzula. Bai, edo de repente nire hiltzorian esaten dutela, sinesten dut. No, baina adibidez, jo que se, zure seme alabak dia superkristauak eta gezurra esango lukete. Oso gaizki iruditzen zait, bai. Baina, bueno, ala ere, haren aldeko mezak aplikatu ahal izango dira era pribatuan. Osa, meza pribatu bat indezak ere, ez dakit zehazki zein den desberdintasuna, baina... En plan, ate zabalik ez dauden misak izango dira, alako mobidak. Garestik izango dira. Claro, apagar. Bueno, ez dakot idearik, baina, en verdad, dekote, osa, dibidez, hileta bat egiteko, ordaindu behar duzu. Bai. Osea, zuk eitzen bazara, ez dizut egiten doainik hileta, ordaindu behar diozu Elizari. Osa, didez como funerala. Osea, baina ez da funeral, osea, claro, porque ez dizute zer berezirik egiten. Osea, bakarrik etortzen dela, paisa ematen a mesa. Ordaindu behar duzu como bere ordua, como si fuesen clases particulares. Hombre, hemen prekarietatea, inoen lana ordaintzen da. Oia. Total. Jarraitzen du, eskubide gehiago ditut. Bueno, galdu ditut. Galduta dituzu. Ezin daiteke balioski ametitua izan fededunen Eliz elkarte publikoetan. Zuk notu zuzeruen nik ez. Legitimoki adscribatua dagokeen pertsonak elkartetik kanporatuta behar du izan. Uste dut, en plan, Elizarekin zeo zer egiten baiat, ezin nahi zela izan. Bueno, igual Caritasekin adibidez, igual horretan. Caritas adibidez. Ez. Caritas Elizakoa. Osea, bai parte hartzen duela Elizak bertan. Vale, parte hartzen du, baina ez da... Caritasen zida... bai hori gorriz kanpoko erakonde bat, eta haien helburuan. Haien helburuan zida laguntza... Pues yo que sé, etortzen diren atzerritarrei adibidez, kristauak ez izan arren laguntza eskaintzen dira. Sí, no, pero bueno, Bestela itxusia litzateke. Osea, ez duzu zertan kristaua izan behar Caritas. Jan nahi dit, no, agur Maria bat, bi gure egitara. No, digo más, tipo, Caritasen lan egiteko. Ez... Hori da nire. Bueno, baina, enzi Caritasen lan egiteko, lan egiten dute bolondrez asko. Bueno. Federunen elkartetan ezin dut. Ez dakit, noiz bai galdetzen badiate, pues... Claro, adibidez, Martin Tabiok eskaut talde batan egon ginen. Eta eskaut taldea... Ja, dagoela kon... Nola etxen da Eliza o de Deuston dagoena? San Felicísimo. Hori da, San Felicísimo ekin. Felicísimo. San Felicísimo. En plan... Zorion txutxu. Bai. Felicísimo, oso. Orokorrean eskaut taldeak kristaua dar hori dakate, eta claro, pues adibidez, bueno, zuk parte hartu zenuen, eta... Bueno, baina leku batzutan eskatzen dizute, ez? Batzutan kristau eskoletan eta ere eskatzen dute. Tipo bueno, hori kristau eskoletan lan egiteko, depende zein eskatzen dizute deka tituloa, dela, pues hori, obispatuak ematen dizun, como titulo bat,
en teoría, pues, dituzula, pues, jakintzak... Cada izango de bat Eta apostasiarekin inalko nuke? Segurazki ez. Ni idea, Igual ez, bueno, beste zalantza bat argitzeke. Eta... Gutun bat, idatzi barko. Bueno, gero, 3. puntua sin más. Osea, beste gabene datuak ezagatuko dituztela. Eta jazta. Dagokion parrokiarako sakramentuzko liburuetan erregistratuta geratzen da egitate historikoa. Hau izanik batailorena, konfirmazioarena edo ezkontzarena. Nahizen ez konfirmatu ez ezkondu, pues bueno, bakarrik bataioa. Claro, ezkontzen bazade... Lehen jaun hartzea ez dago la inon junta. Hostia, apostasia bada en plan dibortziatzeko era bat. No, ze berez mantentzen duten ez ezkontza gertaera... Gertaera bat bezala ez... Bai, eta gero eske ezagite. Elizaren barruan pertsonen estatua unkitzen duten gorabeherak ere oharreztatzen dira bataioaren erregistroan. Eta horren bestez, Elizaren gandik egintza formalaren bidez alde egite baliozkoa ere bertan oharreztatua izango da. Ostia, nik imaginatzea zigilu bat. No. Eta gero... Antikristoa! Zigillo eta gero jartzen dut trituradora baten, baina zigilloarekin, geratzeko hor como... Bai, la marca de... Goizko esateko, vale, guztia hor, ondo. Ja, berak apuntatzeko, denbora bateko hor esateko, vale, este no. Bai. Honekin perfora. Eta gero ja, hori da, egunean sinatu nuena. Sinatu nuen, eta aste batzutara iristen da gutun bat, konfirmatzeko, dana, en plan, induzu. Hori deitzen da, Eliza Katolikoaren gandik egintza formalaren bidez alde egitearen egikaritza. Zer da egikaritza? En plan, onartzen duzula edo horako zazar? Nik uste dut ziurtagerria dela, baina ez da oso garbi. Orduan, jaun agurgarria. De repente jaun agurgarria. Como la copia. Jakinaren gainean jartzen zaitugu, ezen egikaritua izan dela Eliza Katolikoren gandik alde egitea. Gotzaindegi honen aurrean, 2020eko urriaren 22an zeuk gauzatua. Zehazki, alde egite hori oharreztatuta eta artxibatuta izan da Gotzaindegi honen idazkaritza nagusian. Bataiatua izan zinen parrokiari dagokionez, zure bataioaren erregistroaren ertzean jasota geratu da Elizaren gandik alde egin izan da. Era berean jakinaren gainean jarria izan da parrokoa, ezen zure datu pertsonalak ezabaditzan baliozko zein nahi zerrenda fitxategi nahiz datu basetik. Nahi datuak? Osa, parrokoari... No, eta parroko bati esan dut. No. Jokin Jonda. Bai, total. Loko, Eta gero Donostiako Gotzaindegiak ez du Eliz Barretueriaren baitako fededunen inungo zerrendarik ezatu baserik. Eta hau ja oso graziosoa, bukaera, agurra. Ostras. Osea, zeure kontzientziaren arabera hartu duzun erabakia arras errespetatzen dugularik, gure nahia litzateke zuk inoiz kontrako erabakia hartzea, eta halarik Elizarekiko elkartasunara itzuli alizatea. Hori gertatzekotan, tokiko ordainarioaren gana jo beharko zenduke. Ari eskatuz altxa dezala zigorra, zeinetan baitzinan erori Elizaren gandik egintza formalaren bidez alde egitean, eta zeure burua haren esanetara jarriz. Arrezazu gure agurrik adeitzuena. Hostia, alta, me cojo el alta del zigorra. Baina hori como ikastoran bidaltzen zigutenen zigortuta. Hormara pentsatzen eta gero pentsatzen bukatzen duzunean ja bueltatu eta si eso bueltatu Eliza Katoliko. Bai, eta hori, sinatu ondoren egon nintzen Mikelekin hitz egiten, oso gatorra. Galdez dut zian abertzergatik, hautazkoa zan, elkarrezketa, baina esan ja hemen nagola. Tortola ezkera. Bai, eta galdez dut zian nola, en plan, bizitzari buruz, abertzeri burutu zitzaidan, edo nola ikusten. Como valor de la experiencia. Bai, total. En plan de, nos pone triste que canceles tu suscripción, ¿nos podrías indicar por qué? Claro. Bai. Baina izan zen rollo elkarrizketa de zer gertatu zaizu... Tipo, amen. Oda, honerako leku batean? Gotzaindegi, ja. Gela batean COVID garaian maskariekin. Kandela bat piztutat zegoelari. Bai. Romantiko. Bai, hor, eseita, roza horreta hori ez, zergatik nahi banu, beti, nekan aukera erantzuteko edo ez. Txienes? Bai, eta nindun epaitu, esan nion, nintzara sinez duna eta nula jarraitu nahi, eta esan zen,
logiko. A ber, baita, jende pila bat egongo da. Ez dea sinez-duna eta egin dola zuke egin duzun guztia. Eta hor mantentzen dala erregistro guztietan eta kristaua ofizialki bezala. Eta bakaitza ondo. Bino, bueno, daula eta hori zergatik, nola ikusten nuen Eliza kanpotikan, zer uste nuen Aita Santuak egindako aurrera pausu ez LGBT gaiari buruz. Claro, bera. Hori, eta holakoak. Eta jazta. Eta zer erantzun zenuen eta gero zer erantzun zizun. Dana horretzen zuen, esan nion hori nintzala sinezuna. Elizakin harremana izan nuela, kristau eskolan ikasi nuelako. Asko juten nintzala Elizara kantatzena, koroakin. Eta galdetu zian, eta ez duzu sentitzen nola kantatzea espiritualtasuna ez dakiz, ez duzu zertan kristaua izan da plan. Baina, bai. Sorry, but no. Eta hola, eta gero galdetu zian zer ikasten nun, eta esan nion biokimika ikasi nula, eta esan zian, eta zientzia eta religioa kompatibleak direla, ateragarriak direla uste duzu, eta hori. Osa, biokimik ikasi zenuen eta bai, aekan zauz. Bai. Baina giro, no? Bai, nik esan barra dut, en plan, nire bizitzako azkenengo kristau experience izan zen. Neria duela, minutu bat. No, baina benetan, en plan, sentitu nuena como Mikelek esan zizun bezala, en plan, como barru. Espiritualtasuna, la llamada. La llamada. No, baina duela 3 urte ez dut, joan ginela, bueno, nire lagunekin joan ginen Italiara, eta joan ginen, pues, Vatikano dira. Eta, egia da, sartu nintzenean San Pedro Elizara, que da, en plan, lokísimo ikustea da, Eliza, ikaragarri bat, en plan, ez nuen, oza, ella espero nuen handia izatea, baina olako izatea, eta izan zen como, en plan de, Cristo me está llamando. ¿Sabes? Baina, izan zen como superpotente, eta sin más, pues, gero irtetean, pues se fue. Baina diño, bai, sentitu nola, como, o sea, gustatu zitzairan pilo bat, bizit. Zora mamaren espiritu kristau. No, sentitu nuen, bari. No, es que esan duzu nire mama eta nion blanco. No, baina gustatu zitzaidan, en plan, egindako bide guztiaren zazpegun egun gien Italian, eta izan zen gustatu zitzaidan egun... Gehien gustatu zitzaidan eguna, ikustea Vatikanoko museoa, nola da bero, la Capilla Sixtina, gero gainera joan nintzen katedralean bertan, dago como souvenir denda bat, esan, bueno, pues erosiko diet nire amama eta ititrosako, erosiko diet rosario bat. Eta gero, dago gozat super guapo, erostean, gero joan zaitezketa dago abade edo apaiz bat, eta bedenkatzen dizu hor, erositako, hori, rosario edo figurita. Esplotatu hor. Baina, iruditu ziren como super guai. Eta gainera, claro, Superamarako kajena. Eta gainera, bedenkatzen zizun dana latinez. Orduan zen como... Horrek podere gehiago. Zer más in. Bedenkatuagoa. Eta, de hecho, grabatuta deko, justo, esan lagun bat en plan, grabatu Hau izan. No, eta gainera, esen gauzari bat, esen en plan, con Dios, es, en plan, rollo, hogeita mar segundo, que en plan, oh, Cristo, eta gero egiten zean gurutxe bat, eta nesan nien, grazie mille. Claro, eta eso, me ha gustatu zitzaidan, en plan, joder, pues qué detalle. Eta ese no detalle. Bai, hombre, eta ese no ten papa ikusi? Joder, de hecho, es que guri bedekatu zigun como gauza batzuk papak. Aita Santak egiten du azkeri, ematen du como diskurtso bat, batxik. Patxi ditzen da? Hola, Francisco. Francisco euskaraz patxi? Bai, ba. Patxi, ez duzu bibote duen patxia ezagutzen. Francisco Franco, ez egiten da. Ni en plan, ni ezagutzen penakin en plan de joven. Ezagutzen da un patxi bakarra, marrasketa mantzuguna ikastola.
Bibote dun batxean. Eta bueno, bizarra zuen, baina bibote. Batxik, ematen du como diskurtso bat, astero uste dut atatzen dara, no? Asteazkenetan eta igandetan. Hori, eta orduan, ateratzen da, como, lehio batetik hor Vatikana jendez betetzen da, nien familiarekin eta guzti, eta orduan nire aitak, bidaiko zien, tipo, nire amama eta kinori rosario batzuk, eta orduan egin barruzuna da, azkenean, bedeinkatzen du, como, jo que sé, guztia, kara, aito santuak deko, como... Claro, igual ez da urte bat edirek dut eta plaza hostia, eta orduan nire aitak, zego guztauka, boltsa eta izun. Altzeko. Zer, ustela, itxita dago ez da sartzen. Claro. Hori horra da? Hori nire mamak egiten du San Blaseko kordelako edinkatzeko. Elizara joan eta gero zabaltzen du boltsa eta que entra la bendición. Claro. Hostia, eta hori nola dijoa bedeinkatzean, osea, imaginatzen dut zure apaiz poteren arabera erradio bat Osea, eta santuak zenbateko erradio eta modu. Claro, plaza guztia. Vatikano iria guztia? Ni uste dut baiz. Zola eski nahi izango badu, egingo luke, en plan, Vatikano hiri bueno, gutxinez plaza guztia eta pizka gehiago seguro. Ja. Seguro. Vale, claro, eta... Al igual orain ez, dago la pizka potxo. Bueno, y era del estado de gravedad. Bai, gu justo joan ginen asteazken batean, eta claro, asteazkenetan da justo aita santu irteten den eguna. Eta nire lagunek ez zuten aita santu ikusi nahi, nintzen, hostia, pues emotean nire amamari edo nire titeri errosario bat aita santuaren bedeinkapenarekin izan behar da en plan pues ilusio asko egita tal, eta horren esan nien, pues ez bazaizu importa, baina aita santu irteten zen goizeko 9:00 bedeinkazio ematea, eta gainera zita eskatu behar duzu. Zita eskatu behar da, porque claro, plaza betetzen da, orduan eta zer da joa, osakidetza baino mutelago. Pues claro, bidali behar diezu korreo bat esanez, pues 4 pertsona gara, no seke eta jo nahi dugu, asteazkenan, eta de hecho daukat korreo elektronikoan Vatikano iriak erantzun zidan nire korreoari, orduan daukat korreo sakratu bat nire korreo elektroniko. Niri parrokiak bidali zidan bataioagiria emailez. Ez dakit nire da Vatikano, no da más poder. O sea, de hecho, zure kilometro bateko eta nireak igual 5 metro. Bueno, metros ya, gutxi, Bada. Osa, balioko luke gela oso hau bedinkatzeko. Igual pasa naiz, igual 30 centimetro. Igual mai hau. Baina, bueno, sin más, bidaltzen diozu korro bat, eta esatu dizute, vale, listo, sartu zaitezke. Baina, bueno, ez ginen joa, porque goizeko 9:00 hauek lokartu ziren. Baina, gero... Baina baimena zenekan. Geneukagu... Osa, zenekan baimena. Aita santuarekin egoteko goizerretan. Bueno, plazan egoteko. Osa, bale, orduan, konfirmatzen dugu gostina egin zeniola aita santuari. Bai. No, de hecho es, zergatik, nire ditu nion telefono zaitari, ego aita, aitari, baina ez aita santuari. Nire aitari. Eta, karo, esan nion, eta santua ia ber noiz irteten zen da, eta esan zian, asteazkenetan irteten da, orduan, asteazkenen joaten mazara, aprobetxatu. Baina, esan zian, karo, ezingo duzu aita santua ikusi, orain oporretan dagoelako. Orduan jartzen dute ordezko bat. En plan, el vicepresidente, ez dakit nahi. Horrek plazo erdia benik, no mucho más. Vamos. Ja. Edo la orden, Eta bilatu nuen, de hecho, internet, eta bai, zegoen uste dut medikoa revisioak zituela tal, eta orduan azte betez, ez zela lan egiten egongo. Eta, karo, Cepillo baja. Baja morda, eta santuak baja eskubida daka. Claro, prekarizatu egiteko. Hori me la bajo un poco, porque esan zen, a ver, pues ez dut, goiz altxatuko ikusteko un sustituto. Tipo bat ez, ordezko gaixua. Jungozan bere ilusio guztiakin, eta plaza betxe. Nire momentua eta esaten behar. Igual hobeto, ze plaza beteko balitz, ez zingo luke dena beteko. Claro. Gutxinezin da, horrela egiten da. Bai. Bere gana, eta... Bueno, si behin gatu zidan, pues beste bat,
bertan souvenir dendan. Tipo random batzuk sinetxi behar dezu hori apaita bat. Eta ez zela dan aktore bat, ez daki. Izan daiteke. Zen, pertsona nagusi bat, Ostia, eta ezin dute aktore bat kontratatu bajan dagoenean, Aita Santo bajan dagoenean, horrezkatzeko inon enteratu gabe. Hombre, baina... Gabe, doble. Aita Santu bezalako pertsona bera bat egotea. Eta justo... Jantzen baduzu, Italia eta arropa guztiekin? Dakien eta guztia nahiko zaila. Bueno, joder. Igual, osea, dara matzat ezakitzen bat belaunaldi, Aita Santu aukeratzen bakarrik bikiak ekan jendeakin. Eta sekretua mantentzen dute. Osea, baldintza bat Aita Santu esateko da gizona izatea eta biki sekretu bat izatea. Izan daiteke. Ezakit. Kitotxo. Vale. Ostia, ze kristau gatzen nahi zaigun. Bai, saio total kristau, Bai, bueno, nik ez dakat askoz gehiago esan nahi. Nire kristaupik izan zen kristautasunari uko egin nionean eta Eliza Katolikoaren gandik ies egin nuenean. Hoi izan zen epik, hortik aurrera nik uste dut bizitza maldaberan du. Horrean nio ditatu barzara, hau da zure momentu. Baina, igual gordetzen ari naiz, ez? Behar duanean kartutxo hori. Bueno. Emozio pixka bat izateko. Orain ja, berriz ere voltatzen eta Mikelekin hitz egitean, esan aldiozu. Ez bada Mikelekin ez dut nahi. Esan aldiozu, bai, bira. Arrazoia zen, Santutxun egon nintzen, parrokia batean, eta bertan berreskuratu nuen fedetasuna. Bai, ez zuen, Ze polita. Fedea errekuperatuz gero, maketo saio batera etorgarko naiz, horren berri ematera. Bai. Ez dut uste gertatuko danik momentuz, baina bueno, bada aukera bat. Bitartean ari naiz nahi lagun guztiak bultzatzen apostatzen. Ez da, ja, dakizunez prozeso guztia, ja. Oso erresa da, oso simplea, benetan, doaini... Ni ezingo nintzateke apostatatu, ni solik bataia egin dut. Bai. Bataia apostatu zaiteke, Bai, baina jarraituko duzu pertsona bataiatu izaten. Claro, igual ketzen dira nire bataioren eskubideak, no? Bataio eskubideak, bai. Zigorra ezareko ez. Bueno, baina esan dezaket eman alteman zigorraren alta. Hau da, Toman de baja. Hori da, osea, azken finean ikin nun, nekan, probaldia, arpidetza probaldia, eta manion, arpidetza kantzelatu. Claro. Baina askotan oso zaila da, horrelako osak batzutan bazara beste web orrialde batera, ez duzu aurkitzen, gero ez daki bora bera, sartu da, no seke, Nik deitu nun eta esan diete, lantalde bat dakau hori kudeatzen dani. Baina oso moderno. Te pasamos con pedidos. Te pasamos con la posta. La musiquita, la mítica música angélica hablan. Oli bobo. Eta nik pixera decepzioa ziaten esan infernua jugu nintzanik edo ezakit. Ezen egon como zigorden. Esan zigorra zer da, ezin nahi zametitua izan, sakramentu bat hartzeko, ja. Bueno, Martin, zuk ez duzu erantzun. Jokin eta bioi erantzun dugu zeintzuk izan ziren gure momenturik kristaunak edo fedetik urbilen, zu izan duzolako momenturen bat noiz behit zure bizitzan. Biblia erakurtzen, vamos. Bai. Osa, Biblia erakurtzen zuen... No, Moisés, behitu, esan dut momentu konkretuena. Moisés jainkoak ezagutzen duenean. Ezagutzen duenean. Osa, Moisés da como... Alziren da como persona random, bueno, ez da random, jainkoak dago como ya... Pentsauta ya fitxak muituta. Baina Moisés berez, beraentzat da como persona bat, Egipton bizidana, eta judutarra dana, eta guzti baian baten, doa hor basamortotik uste dut zer, eta aurkitzen du arbusto. Iratxe. Bai. Ziretxe, suaizka bat. Bai, suaizka bat. Ziretxe da garoa, ez? Ezea, eletxo dana gazaleraz. Bueno, bai, eletxe, bai. Eta hori, erretzen ari dela, baina ez dena erretzen ari da, baina ez da como puskartzen, ez da... Horitzen da como sua. Hori da, demora guzti, eta orduan, doa Moisés horra, eta Moisés da en plan... ¿Esto? Eta hasi izango da, y por curiosidad, joten da, eta horre esaten dio jenkoak, a ver, tú,
zuk izango zara nire herria salbatuko dena eta Moises, no, por favor. No, nire asko gustatzen zitean, nire asko gustatzen zait Moises pertsonai bezala. Nire pertsonai guztukona. Eta hor, niretzat da como el pic de la Biblia, testamendu zaharrekoa, niretzat Moises, eta baita izango nuke Tobiat, uste dut deitzen dela pertsonai bat, dela oso ona, baina jenkoak, entre comillas, proban jartzen du edo probatzen du, eta honek baten, igual nazten nahi naiz, baina baten etxanten... Ai, Dios mío, como estoy... Etxan egiten dana, eta orduan dago, como hor erdilo eginda, holako zerbait, eta txori batzuk kaka egiten diote begietan, eta itxu geratzen da. Es que daukate pH oso altua. No, hori da momento histórico, Hori da momento histórico de la Biblia, eta hori da como Jacob bidaltzen dion proba, entre comillas. Eta gero, hori da, ze mendetan gertatuko zen hori, Claro, hori uste dela, como tipo, zazpi edo sortxigarre mendea kristo jaio aurretik. Eta nola zenbatzen zuten oa indikan ez bazen gai. No, baina, behaiek zenbatzeko zeuzkate. Broma. Bale, orduan hori da, kristo aurreko zazpigarren mendeko joder txori bat. Literalmente! Wow. Ja. Dena esmatuta dago. No, joder txori, eta jatzen zu ikusten. Baina hori da, baina jainkoak zer esan nahi zion horrekin. Ez que, bere zen proba bat bere semean entzat. Eta bere semeak salbatu barzun, kendu barzion itxutasun hau, bere aitaren itxutasun hau joaten eskontzen bere lengusinarekin. Eta horrekin lortzen zuen como familia elkartzea, bere como familia sendotzea, eta bueltatzean Rafael Ángel Aingerua ematen dio, gertatzen como bida bat eta hartzen dute arrain bat, dela benetan demonio edo deabru bat dala, eta hiltzen dute bere semea, Tobiaten semea deitzen dela Tobias, Totxo, eta Rafaelek, Angelak, Aingeruak, baina beste izen bat hartzen du. Eta ematen dio, ez daki zer, tipo las tripas edo olako zerbait, eta orduan jan barzan bere aitaren gana, hartu como odola ez daki zer, begetan jarri, eta orduan itxutasun aurketzen zitzaion, olako zerbait zan, eres guzti goratzen, baina olako zerbait zan. No, a ver, historia hori polita da, dentro de que hay, da unas pedazas de chapas en la Biblia, baina hori, ni gustatzen. Eraka danetarik pixka bat. No, hori da, benetan hori da. Bai, intzesto... Hori da esateri guapona. Vale. Baina hori, baina Moises, niretzatu beren Moises irakurtzen. Claro, oso forta da, zuk imaginatu duela... Duela, ez dakit, ez dut jarreko urte asko, duela 200 urte, 500 urte, ez zegoela telebistare hitz hola internetik ez duen sare sozialek eta jendeak Biblia irakurtzen zuen eta errepende irakurtzen dugu hori, ja. Claro. Joder, txori bat, No, eta horrena da, claro, mesetan egiten da, tipo, irakurri lehenengo testamendu zaharra eta gero berria, no? Lako zerbait. Zaharra irakurtzen da, orain? Bai, uste dut, zatitxo bat. Plan, katolikoak bai. Ez dakit, ni idea. Bai, uste dut bai. Ez que ez ditut, desberitzen los hartos, tira zaharra, eta los más suavecitos de testamendu berria. Jesus agertzen baten bada berria da. Bai, hori, pero... Eta hori da, nire aportazioa. Baina hori seguro irakurri da lamen. Tobia eta ahí, que le cago un pajas. Egun batean honetu ardugu apaiz bat. Nik, zaka apaizarekin, baina irakurri nun meme bat interneten eta pentsarazi zidan. Esaten zuen gau, bakizue judutarrek, kristauek eta musulmanek jainko berean sinesten dutela. Izen ezberdinak jate diote, baina jainko bera da berez. Eta adibidez, kristauentzat Jesus da, jainkoan semea edo jainkoa bera ere ez. Judutarrentzat faltsua da, ez da. Mesias da iritsi.
Ez, judutarrentzat da... Ez da semea. Jesus da beste... Profeta modukoa... Beste profeta da como... Baina ez da semea. Baina pixkat ereje, ez? Bueno, hori da, pizkat bat gehiago ereje, ez? Hiltzen, judutarrek dira Jesus kondenatzen dutenek. Ja, hori, ez que nik adibidez hori beti marra jau. Profeta da, musulmanentzat Jesus bat beste profeta bat. Beste ikar. Baina judutarrentzat gauzakatzen zuek, ze esante madutikoa, de repente, nina ez duen jainkoa, pues, pixkat. No, ya, el rey de los judíos. Horra izenatzen du bere burua. Ez que hori nire adibidez, txikitan leño onartza egiten. Eta gainera hor, judutarrek ezin zuten erregerik izan, hori izan como una movida. Behaintzat, plan, ezin dia erregerik ez. Baina jainkoa egitxe arte. Ez que berez... Judutarrek ez dute... Ez dute ez daude jainkoan esperoan. Bai, baina, ez que erregetasun honekin edo, como, realezarekin, erlazio oso txarra dute, ze berez Biblian agertzen da, como que erregeak dira gauza de, como pertsonen gauzak, eta ez jainkoak jarritakoa. Berez, horretik judutarrek ezin dute erregerik izan. Ja, ados. Que ni txikitan raiatzen ninduena zen, bari, iartzen zeatea míticas películas de... Pues Jesús. Eta justo, pues Jesús hiltzean, kaiartzen zuen, da Jesús rey de los judíos. Claro. Eta nik esun hori hartzen nima. Baina hori gurutzen eta hola jarri zioten ikuste dut pixkat satira. Bai. Bere burua izendatzen zuen, judutarren... Jesús judutarra zen. Bai. Bueno, judutar familia batean geio zen. Bai, Jose bere aita zen, en teoria, Daviden... No, baina, judutarra izatu ez izatea da zure aitaren arabera. Zure aita judutarra bada, zu judutarra zara. Eta ama, berdin dio. Uste dut, baietz, baitere, baina beti, tipo, Jesusen como linea genealogikoa egitean, Biblian, egiten da zuelik bere aitatik, ez bere amatik. Beste behin. Bere aitatik, que ni pincha ni corta. Asi, gehien egiten duena, teorian, da Maria Ama Virginia. Porque, claro, aitak, Jesusen aita, gizaki aita, ez zuen ezer ez egin, porque teorian izan zen uso bat. Ezen uso... Espiritu Santua. Espiritu Santua uso... Eta bestea, Mariak ere ez duen asko. Uso bilakatuta... Eramantzun barruan, baina... Bueno, bederatzi labetez, behintzat zer... Behatzi, nik uste gutxiko izan zala. Bai, igual izan zan, bai... Baina... Jainkoak ez ditu behar behatzi hilabete. Ez que Jesus jainkoa da, bai, jainkoa txalea baina jainkoa. Ja. Bueno, total, meme horrek zioen zioela. Karo, kristauak musulmanek eta judutarrek sinisten zutera berdina, baina aldatzen zala bukaera kolorea, eta nahiko graziosoa iruditu zitzaidan. Claro, porque el testamentu zarra partekatzen dute irurek, no? Da, bai. Testamentu zarra, baina historia hori parte bat. Bai, uste dut judutarrek eta kristauak bai partekatzen dute hori bai. Baina testamentu berria... Bueno, ez guztia baina bai. Claro, Erpenta, no sé qué. Igual hori da pixkat garaiko jekasetan nahi, Bai. No, eta gainera, deskeatzen danean horrelako gauzak. Dira, tipo, gender dia son Jesusen alde, eta beste erdia son Jesusen kontra. Ez que total, eta aldatu, jainkoan asuntua da sozialismoa. Eta orduan biak dira sozialista, baina ulerkera ezberdinetik. Lore ezberdinak. Esan behar da, kasu honetan, judutarrek ernai izango lirateke, eta kristauak GKS. Bai. Judutarrek Claro, porque judutarrek dira como berez como instituzioa zeukaten a momento horretan. Tipo, haiek ziren como la base, como berez, Jesus jaiotzen da judutarra izan da, baina gero bera, como que instalatzen du kristiautasuna horretan austura ikasten. Hori da, horretan austura. Eta jaiotzen du Jesus judutarretatik. Eta guztuko du. Interpretu daiteke GKS izan zala... Eta jarkita hori guztiak zenean. Jargon, ez da, no, ez da bestia. Jardun. Jardun. Eta horiek Jardun dira los evangelistas. Eta,
Jehovaren lekukoak, eta hola. No, ya no izango litzateke el Baal, en plan, tipo, ya dia como, hoy día jainko Babilonioak, es que gara etxen dira, porque behitzak dira como los enemigos, en plan, eta zuek, egiten nahi zarete, ez daki zer, jainko faltsuekin, no sé qué, Baalarekin, eta Baala zen como el dios de la lluvia, Babilonio, nako zen, bai. Hor dos jo. Eta gero ja dago, errege, nola zan, Ingalaterrako errege uraz zeinak eskondu nahizun berriro, eta orduan sortuzun beste... Ia da! Beste, ezeak... protestanteak. Kristautasunean beste, protestantismoa behar sortuzula eta hola, ezkontzeko berriro. Hori zen litzateke, hori da datorren estizioa, ez dakit nondik... Ez que historia errepikatzena, hildo sozialista dira kristauak, ordan hor sortu behar da, ostuna, sortu behar dira protestanteak. Nik uste sortuko da, porque arain ja dago Juventudes Socialistas CJS eta GKS. Nik uste dut hortik gero, porque hauek, nik uste dut Leicester pasatuko direra mundu politikora, en plan, horren kontra dauz, baina no van a tardar en hacer un partido, fijo. Eta hori egitean... Bueno, Kontseilu Sozialista alderdi bat da, nola bait. Baina, en plan, bozkatu dezakezu... Ez da orkestu inoiz, baina alderdi moduan orkestu zuten, ez? Bai. Okeroz banago. Pues idearik, bez, agian bai. Kontseilua ez, baina gero sortu zuten Euskal Herriko, ezakizte... Euskal Herriko Kontseilu Sozialista. Bai, baina gero izan aldatu zioten, no? Haiek ez zutela aurkeztu nahi hauteskundeetara. Eta ez daka alderdi politikorik. Bai, bueno, ez daka izen aldatuta, Euskal Herriko Kontseilu Sozialista, baina Birsok buntzak ezin zuten, agertu zian horta esan zuten, Hor ostero bat gango da. Seguro. Bai, eta izango da protestanteak. Bai. Hor izango da eta politiko eta militarra. Ja. Hor banaketa baita. Ja. Egon daiteke. Eta P, eta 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 Claro, etan militarra izango litzateke kristauak eta politikoa litzateke judutarra. Ez alrebes, ez? Nengo zan militarra eta gero politiko-militarra? Osea, politiko-militarra etzan austura bat ezan militarratik soilik. Osea, esan nahi dut... Yo lo he dicho mal porque dice Esan nahi dut ez, hor sortu zan beste... Bueno, a ver... Claro, nengo zen como gauza militar bezala eta gero... Gehiago zauden ze, etzan, pixka bat anabasa ez, baina ez, gero aztartu zanean ja ibilbide politikoa ere egitea. Uste dut. Bai, claro, bai, sí. Baina, eske bosgarran asamblea, legarran asamblea, olako gozekin galtzen ez da. Ez dugun ez ikasten eskolan, gure herriko historia, pues bueno. En fin, baina kristautasuna bai ikastan dela kristau eskoletan. Orduan, nire aldarria hemendik, etaren historia ikasi behar da eskoletan. En plan, irakasgai bezala. Bai. Una historia de España eta historia de ETA. No, baina, egura adibidez pizkat eman genuen baina oso gutxi. Baina oso gutxi ematen da. Etaren sorkuntza, unibertsitat eta nolako zerbait, eta gutxi. Hori da. Ez dugu horatzen. Borzuk ez, igual gaur erestin ez duten eman. Unko botikan bai. Claro, ez. Bueno, ez. Etaren historia soilik ez, esan gure herriko historia, osa, baina, bueno, bada parte bat eta uste dut gaur egungo panorama politikoa ulertzeko gauza asko ulertu behar direla. Vamos, Ernai judutarrak diela, Israel prácticamente. No. Bildu Israel izango litzateke. Ahora, declaración directa. A ver, itxen. Hear me out. Vale, jo niñar... Bildu Israel izango litzateke. Bueno. Bildu Israel. Claro, eta ezin izango litzateke como kristauen instituzioa Vatikanoa. Kristauen? No izango litzateke Hombre, no, porque... GKS-en aita santua. GKS-en aita santua? Claro. El Papa. Itxoin. Claro, GKS kristauak badira. Stalin. Stalindísimo. Hostia, qué bañado. Ez dakit, Vale, sí, Mars, ya. Marxa gustatzen zaielako. Mars, ya. Ja, ez dakit. No, Mars, ya. Ez dakit ze korronte komunista jarraitzen duten egia esan.
Baina, bueno, baino, bideontan, kanzelatu gaitu, osea, kanzelatu gaitzak hainbeste gauzen gatik, me encanta. No, ojalá, Bilduk ez irekitzea, argitaratzea berrian, en plan, bueno, Bilduk ez, baina, berrian argitaratzea, en plan, Bilduren kontra egiten duten Euskal Podcasta. Esaten duten, Bildu Israel da! Baina, Gedarren ere agertu nahi, eta berzer esan dut. Bueno, hostia, ya. Problematiko. Gedarren. Esan dute... Euskal gazte batzuk esan dute Bildu Israel dala eta GKS kristauak direla. Nor izango da gure Jesusa? Nor izango da nire gure Jesusa, zer galdera? Hori iritzi artikulu baterako... Bueno, merezidu, Potentzia asko. Hau izango da... Maiatzeko, zebat mailako idazlanaren gaia. Joan prestatze. Gorde txioa! Hala. Bai. Bakizu atzo egon gien Spiderman-derrekin. Claro, ya, argitaraztea egongo da... Atzo egon Spiderman-derrekin zaioa. Vale, Bueno, atzo esen egun paukatu. Egia da, hostia da, Leno. Bai, Leno ere atzo esan duzu. Bai. Eta esan digu, claro, que ez daki zer zerako, Merlirako, Merlin esaten dute momentu baten, Vladimir una paja y dormir, eta Merli euskaratuta dagoenez, itzuli bar izan zuten Vladimir una paja y dormir, eta claro, ez dagoenez como ofizialki, jendeak esaten den, como horrela esateko esaera bat, inventatu zuten, eta oso ona da, esan zion dela, Baldomera, bustar astindu eta oera. Es que to. Baldomera. Bustar astindu eta oera. Eta honekin praktikamente egin duzu kezu, edo zer. Oera, edo kalera, edo, vamos, lo que sea. O sea, honekin, Baldomerarekin... Era zamaitzen den beste zerbaitekin, ez? Ja, Baldomera, bustar astindu eta oera. Es que oso... Hori de hecho, tuiteatu nahi nuen, maketu erratiko Twitter kontua. Oraindik zaudete izan, zaudete Twitterren. Oraindik Elon Musken zean, ja. Elon Musken... Domeinuan, bai, erreinuan. Esklabuak gara, Elon Musken. Vale, esan dezakegu beraz... Zea... Elon Musk... Elon Musk! Israel ba... Baketu irratian... Palestina... Claro. Ja. Bai, hor barruan bizi garelako. Bai, eta ez zintzaretelako atera. Claro, hori da, bere ekosistemaren barruan bizi gara, ja. Ja, orduan, free maketu irratia. Free maketu. Mercedes. Hori da txidut, no? Da Baldomera. Zer da Baldomera, leku bat da edo? Ez, pratzen da dela como izen bat. Vladimir, pues bai, izen bat, pues Baldomera, pues... Ez dakit izen Baldomera... Ez da leku izena seguroa? Bariteke. O sea, berez da izen bat. Tipo como eso, Vladimir. Pues era Vladimir, pues, yo que sé, un pavo. Putin. Baldomera... Nik uste nuen... Izen bat da... Esa era hori Vladimir Putinetik zetorrela. Pues baliteke, porque ez dut uste, tipo, amazortzigarren mendean norbetek esatean Vladimir una paja de dormir. Hombre, amazortzigarren mendeko ez da izango, ez? Horregatik, digo, bertxango da como... Paja izan zuten? Claro. Ja. Nola deitzen ziren? Bueno, hori bilatu beharko ditzatek, en plan, etimologia, nola esaten zen... Noiztikan esaten da paja? Claro, nik uste dut, duera urte askotatik. Plan, nire gurasoek paja entzuten dakite esaten paja. Zergatik esaten da paja? Claro. Hori da, ez da izango ze paja, no, tipo, la paja de hierba. Ja, baina paja... Hola, hori da, como que kentzeakoan ez dakizer inbartuzu, como, hola. Kendu barduzu. Platano bat ere. Eta horrekin baita metafora. Eta gainera platano bat askoz visualago, más... Da, verdad, como... Ja, eta euskeraz nola esaten dezu zuek? Paja? Txipiroia garbitu. Eskopeta garbitu baita. Ja, kao, nik paja esaten dut masturbatu egia da, osea, badazkatela nire favorituena pertsonalki da Santagueda, jo. Santagueda, jo!
Entzun nun behin, kampaia jota hola bagenekin, baina... Hostia, ez nuen entzun da. Santa Agueda yo, gara gainera da como... Santa Top. A ver, egia da, esan da, txipiroia garbitzera erakutsi gun euskarako irakaslea. Ja, esan. Nire Santa Agueda jo, ere bai. Ez que egia da, agian askoz... Ez dakit, hobeago dagoela esan da, edo zentzu gehiago duela Santa Aguedarena, porque Santa Agueda que erazkero, baina, es que ez dut inoiz txipiroi bat garbitu, en plan, literalki. Ni bai. Orduan... Ba, es que da momentu batera inbar duzula como... Flump, como que trulunk, tipo vuelta emateko, txipiroiari. Vale. O sea, txipiroiari como en corpucha, vale, su vuelta, eta orduan da como... Vale. Tran. Ados. Eta... Visuala. Vale. Claro. Claro, ez dudan ez inoiz... Bustana astindu eta ahora. Ni ez non... Bustana astindu bai. Ni ez non entzun, baina... Ez dara masturbatu ere, ez. Ba, masturbatu ya da como pizkat nasty. Nasty? Edo ikutu. Ez que adibidez... Ba, ikutu ya da como... Ikutu. No, es que negoen pentsatzen en plan, nola esaten duten en Los Serrano. Porque claro, Los Serrano erabiltzen dute pilo bat hitz ez esateko sexo harremanak. Baina euskaratuta dago Los Serrano? Ez. Serranoak. Baina, claro, el Los Serranoak. Serrano tarrak iraten. Serrano tarrak, claro. Bueno, ian bai, idarik pez. Baina, claro, uste dut, paja hitzaz dutela erabiltzen. O sea, esaten dut adibidez, usar el matrimonio. Usar el matrimonio. Hori esateko sexu harremanak, ez paja. Edo... Jo, eski ez dakit, orain burura ez datorkit erabiltzen dituzten hitzak. Ni gustatzen zait asko, en plan, tipo, gazteleraz esan daitekela, en plan, paja esateko hitza, baina da como super formada de onanismo. ¿Onanismo? ¿Onanismo? Uste dut dala como de, hori esan nahi du, tipo, hacerse muchas pajas. Uste dut. Hori zer rollo gaixotasun bat? Bai, uste dut lehen gaixota... A ver, bilatu, Ez bilatu dagoen paja, a ver, elullarrek zer dioen. Claro, euskaraz paja esatea ondo dago. Ez laso, baina... No, baina dinot paja de hacerte una paja. Ez dut uste. Hemen jartzen du bagaren masturbatu, kanpaia jo, idiarena jo. Idiarena. Echarse, hacerse una paja, pajearse, referido a hombres. Vale, kanpaia jo. Pizkat. Ja. Zakit. Bueno, kanpaia jo erabildu dezakezu be emakumentzan, no? Bueno, berez erabiltzen darbiz zakildunentzat, baina zakit. Porque diet kanpaia, porque izan daiteke como klitorisa, en plan, tolong. Ja, baina eskera kanpaia, una de... Tolong. Ja. Claro. Ja. Baina, bueno, badago simplemente... Nik Albuentzako entzunanakan, xagua klikatu. Xagua klikatu? Eta ordenagailuana. Baina, ze... Ah, vale. Xagua klikatu, bueno, nik hori entzunanakan. Eta jazta, hola, ez de... Dana nahiko falozentrista beti, Osea, con Spiderman ego behar da. Spidermanekin? Bueno, utzi komentarioetan iruzkinetan, nola... Zera biltzen duzu? Lagunen artean, ze esate dezuen? Hori da. Lastotxoa egiteko. Ez que gu lagunen artean ez dugu... Lastotxoa. Ez zer berezirik ere erabiltzen. Zetorri bat izan dugu Elizara. Te digo, Elizari buruz, jekainxetar nahi, eta paja. Ella da, itxiten egalela, tipo, gai askotan eduki ditugula, tipo, bezedes ez txegin honi buruz. Zer, jekainxetar nahi beti askotik egon gara, tipo, ez komentatu gero, aberike norbaitek esaten badigu, ez dakizea, baina Elisa baten, ni seguro sentitzen naiz. Ni etxeetan seguro sentitzen naiz. Kristoren... Balo, segurtasuna, protekzioa. Kristoren babesa. Hori da. Bai, eta bai. Nen pentsatzen nintzen, justo gainean nire gaiak ikutzen dira. Nire ez kristaboia. Claro. Ezkera bertzaleko kide oia. Oia asko, Oia asko. Pajeatzaile galanta. Pajeatzaile, tío. Vale, bueno. Nera bestaroa atzean utzi nun. Bai, vale. Bueno, sí, vas. Bueno, bai, ja, haun boztu, vale? Ja. Bueno, ez daki...
zenbat dara matxagun. Landerrek etzun sekzio baten? Bueno, esan nizun teorian eta komillak. Lander. Bidadik oso mezu bat. Mito. Hau da, nire mezua, Elizatik Landerrentzat. Normala iruditzen azera. Osea, behin etortzen ezela maketo irratira, hirugarren aldia da, baina behin etortzen ezela maketo irratira. Bigarrena. Baina, Durango kazokakoan zenbatuko dut. Baina ez izan zen Iruindarrak podcastean, ez gure izan. Etzan maketoa? Etzan grabatu? Bai grabatu genuela, baina grabatu genuen, gero ametxetar kakusori pasatzeko bideoa. Osea, ez zen guretzat. Ze triste, orduan bigarren aldiz. Hala, pentsatzen maketoa. Claro, hirugarren aldiz txapela emango genizuke. Bai, hirugarrenean da? Claro, hirugarrenean da. Vale. Beste... Eta pentsan nintzen. Jo, ez dakit txapela hartu behar dudan? Edo Josuk hartuko dudan? Hori irundarrak ez dutela higo saio hori. Claro, ez dut ikusi. Ez dute higo, porque claro, izan zen haien lehenengo aldia Iruindarra podcasta bi kamerekin grabatu zutena. Eta metxek editatzen zuen mobilakin egia da horreko batzen naiz. Baten idatzi nion mezu bat arrakusari, esan ez, noiz igoko duzue Durango kasonga grabatutako podcasta. Pues imaz, ez dakit hau egia baden, amets, baina... Hori ya ez da, lego. Tipo, es que Durango kasoka ya gratu da, vamos. Ja, pues... Bueno, nik igon Bilboko azte nagusia urte bete berandu. Bueno, pues si eres Bilboko urrei azte nagusia, eta... Makina. Are gehiago, bideoko agurra, osea, igon nun, 2023ko azte nagusiko bideoa, 2024ko, osea, 2024an, eta bideoan hasieran agertzen gara gu bilo 2024ko azte nagusian. Orkesten, bai. Hostia. Bueno, esto en cuadro, qué vida. Ematen dio la pereza editatzea, porque claro, hitz egiten duen bakoitza. Bueno, bezu bat, Elizatik ametxentzat. Vamos. De hecho, Spiderman-derrekin egindako saioan bezu bat biali genion, osea, berriz ere beste bat. Amets. Badakigu orain, oso maite minduta zaudela. Bai, bikote dago. Bai, bikoteki da, ez da zuen Instagramen ikusten? Ez que ez deko, bueno, nik ez dekot Instagramen. Nik ez dut jarratzen. Daude, in love, osea... Triste da, osea, Elon Musk jarraitzen dut, baina... Osea, ez dut jarraitzen dut errotu, baina X badekot, baina Meta WhatsApp daukat. Claro. WhatsApp daukat. Ze, asko zokerra. Bueno, total, ez bakoitzak bere... Sorionak, espero dugu zure maitasuna asko irauntea. Oso maite minuta zaude, baina editatu bideoa. Pentsatzen unean maketoen bideoa zala. Eta harra baitzen zitzen egia ez dut ikusi. Claro, ez dute publikatu. Eta beste mezu bat Landerrentzat, Lander. Osea... Lan bat. Bai, bakarra. Pabila. Bat eta bakarra, eta hemen gaude triste, Eliza. Ya está, hori da mezua. Bueno, triste. Bueno, agurtu dezakegu hemen gaurko saioa. Bai, ja, zeman denbora, ez dakit baina. Oso ordu eta... Oso serio geratu da, saioa. Bueno, izan du bere ukituak baina. No, izan du bere ukituak. Hasi gara serio kristautasunaren inguruan hitz egiten, baina bukatu dugu txipioia garbitzen da nokatera. Bale, osea, hau izan da paja konjuntua. Grupa, bale, ados. Hau batu gaitu adiskide bezala. Ados, bale, ba, jazta, hori da. Beste norbaitek noizbait galdetzen badizue zein izan da zuen fedetasunean, zuen momenturik gorena, orain jesan dezakezue, egun batean maketo irratiko kidekin, bueno, gure kasuan jokinekin. Grupa batean genuen, Elisa batean. Grupa deitzen da? Bai. Da izen teknikoa. Izen teknikoa zen kontrolatzen, grupa. Eta hori batu gintuen. Vale, ados. Baina ez da hori da gurra. Kriston grupo. Eskerrik asko gaurko saioa berriz ere ikustagatik.
Eta eskerrik asko jokin, gonbidapenan hartzatik eta Bilbora arte etortzatik. Hori da, enekan ez zero begorik iteko. Espero dugu leku hau gustatu izana. Saiatuko gara urrengorako... Innovatzen. Bai, edo behintzat Bilbo Rockera eramatea, gainerezk ez duzu ikusi, Bilbo Rock berria, orain jarri dugutela bi sofa. Sofa bat da, bai. Etorri zinen alukiak ziren. Orduan, urrengorako ia sofak ikusten badituzun. Bai, innovazioak beti. Aunque nire ustez hau guapago da. No, izan da tremendo. Hau izan da ingo guapa. Bai, gainera lehen azara hona etortz. Esperientzia, bai zera, claro. Lehen azara. Ja. Orduan. Vale. Zau da como gure azkenengo plana, lekurik ez badekogu, hona etorri bat. El plan C, bai. Ja, eta... Edo gehi, incluso. Vale. Así que bueno, C de Cristo. C de Cristo, hori. Agur, Jaun Andreok eta ezaretenok, eta horrengo arte. Ale. Agur.